inguruko kirol zerbitzuak eski-irteera antolatu du Formigalera. Ikusten duzuen bezala gu ere goitik bera aldatu eta eskiatzera goaz. Gauzeko lauretan jaiki naiz, preparau bestia, eta gero gartu du autobusa, jago gara Formigalea, eskixak hartu, eta gero elurrakan. Lehenengo aldia ez da izan, baina ja urteak nemakizkin eskiatu gabe. Hartu jego batzuk, batzu bastante, baina bai, guztua biliga. Apur bat osotasun bat emateko unibertsitatean mundu horri. Euren bizi ohitura osasuntsuak apur bat sustatzeko eta irteera hau berez MUko ikasle guztientzako antolatuan irteera da eta bertan Mondragon Unibertsitatea daukon fakultate desberdinetako ikasleak parte hartu dabe. Formigaleko eski-irteeran 100 ikasle inguru bildu dira. Euren ikasketeak apur bat aisialdi egoki bat eskaintzeko. Ekintza hauek ondo dauz gainera jende gehiago ezagutzeko. Bueno, sí, estamos aquí unos cuantos en una mesa y hemos hecho amigos. Un chico de Navarra estaba con nosotros, se ha pasado todo el día esquiando con nosotros y no le conocíamos de nada antes y la verdad, guay, Lagunekin kirola egiteko aukera eta unibertsitateko lagunekin azkenean, no sé, aparte de que beraiekin klasean zaude eta hola, gero alituz beraiekin ere beste gauzatzuk egin. Y al final estás haciendo deporte, estás haciendo algo divertido y te enrollas con la gente. Ikasle batzuei, irteerak unibertsitateko presioa eta estresa gainditzen ere lagundu die. Eukitzen dago jai aste zuria moduan, eta aprobetxatzen dugu aste barruko irteera antolatzeko jaiegun horreik. Neukan aste terdi, más o menos, eta etxean ondo gotea, baina gero lagunekin jutea eskiatzera eta oso ondo desagoatzeko eta hala oso ondo. Gainera eskiatzen abiadura hartu dezakezu, hau da, como despeje. Agujeta bai bastante boletan eta besoetan. Gustoko dozunez, gustoko lekuan aldaparik ez. Lagunekin zaude, desahogatzea kirola egitezu, adrenalina, pixkat izerritu eta ondo, gero sofan egoteko denbora bago.